horreta, zure urte betetzia, denek zure horreta, zorionak zuri, zorionak zuri, zorionak maite, zorionak zuri, zorionak zuri, zorionak zuri. Etzi, hogei urte ditut. Jadanik. Adiskide batzu gomitatu behar ditut. Norrote. Ea, haitz etxean den. Bai, nor da? Ni naiz argia. Ah, jo argia. Errazu, etzi nere pesta da. Etor zinateke afaltzera. Bai, gogotik argia. Aintzinetik zorionak eta bimusu. Zaude, ez nuke goizegi zartu nahi. Beraz, etzi arte. Adio! Adio. Besterik nor... Salbat. Gaizo salbat. Irrikin eraziko digu. Egunon, ez naiz etxean. Sistua entzun eta utzaidazu zure mezua. Bere hala deituko zaitut. Agur! Argia naiz, etzi afaltzera gomitatzen zaitut, asma zertako potia bat. Neskak ere behar ditugu. Zergatik ez... Edurne. Sal bat loriatuko da. Haitz aldiz dieros izanen da. Ez du telefonorik. Moda xarrekoa. Idatziko diot. Agur edurne. Etzi urtarrilaren 13 asteazkenean nire urteburua da. Gomitatzen zaitut afariska baten egitera. Hain segur, salbat etorriko da. Adio, argia. Beraz, agur edurne, etzi urtarrilaren 13 asteazkenean, nire urteburua da, gomitatzen zaitut afariska baten egitera, hain segur, salbat etorriko da. Arradi hola, erantzun gehilu berria badiat. Milesker argia zure gomitagatik. Etorriko naiz, faltari gabe. Edurne ere etor litzateke. Bipotia? Edurne ere etor litzateke. Nork egiten ditu gomitak? Bipotia. Araiz beste opari bat ekarriko didazu. Zuk ere edurne. Arroxa bat bederen.